zuzenan edo ez. A ver, itxan momentutxo bat. Bueno, ba, kaixo lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalean, ni Lastotxapel naiz eta oraingo honetan Overwatchen zuzeneko bat egingo dugu azken eguna delako froga kutxa froga eguna egiteko eta bar, eta aurrerago diru eta ordudanean, segurazki joko erasiko dut. Zen hemen ia zerto gatzen zegu nonako honetan. Vale. Eta erikiko dugu bigarrena. Eta ia zer dokagun hemen. Bueno. Berdin da. Joango era olastea partida azkar bat eta bar. Eta bueno, hemen jendea bere gauzatxoak eta bar esaten, eta beste eguna esan nuen moduan joko hau osentarizgarria dela esan daiteke, baina bueno, joango gara apur bat, pertsonai ezberdinak frogatzen eta neitza dentzat entrenamendu txiki bat izaten prestatzeko. Eta diru denengo honetan, bueno, partida, vale, justo izango nuen partida aurkitzeko zailtasuan gango zirela. Oh, Nepal. Vale, kontseilloak ere jatea nahiko ondo daude. Eta erazte joango gara hemen. Eta, bueno, hemen jartzen du zaldeko zentzuk falta diren. Eta joango hasiko gara, eroi honekin, eta ea zer moduzko partidak atatzen zaizkigu zuzeneko honetan. Gero igual tankeak, frankotiradore gehiagi esan daiteke. Baina bueno, a ver. Nandik joan bergara. Vale. Eta nandik atea algara, a ver. Joango gara goitik adibidez. Vale, Genjirekin joango gara. Vale. Tibarra batzean gara maldugun eta bizkorren. Joanda eta flankoak babesten eta bar. Vale. Gainera hemendik a ver, guazen. Atxetik garrabatzen diogun. Hor ikusi dugu bat. Vale. Bueno, ez gaituzte. Bueno, berriz ere jango gara bataiara, baina bueno. Zerengo jarraitu dugu pertsonai berdinaekin, igual urrengo partia beste batekin. Baina bueno, a ver. Jango gara, azkar. Vale. Bueno. Ez jarraitu dugu eroiarekin eta bar. Eta joango gara pur bat azkarrago edo tentuz. Baina bueno. Vale, a ver. Hor helburua gure ganatzen gaude.
Ah! Ez dugu lortu ies egitea, baina bueno. Na... Ai, ez dugu lortu. Baina bueno. Zero bat. Bueno, ez dakitzen bat ronda dire, baina lehenengoa galdu dugu. Baina bueno, a ver. Aldatuko dugu pertsonaiz. Hongo gara Merzirekin. Eta ba, pilota bat. Baina bueno. Guazen. Ia support moduan. Vale, ez. Hora, hemendik gure naketa hor laguntzeko. Eta joango gara bakeroarekin, kasu honetan. Ua. Go. What? No, hartuko dugu beste bat. Tracerekin. Guazen. Guazen aurrera. Vale. Tracer ni de palo. Vamos honekin berriro. Tracer oraingoz banaiko zaila delako. Jo, berri harrapaten dute, baina bueno. Bueno, aurrerago. Ah. Guazen. Hora, hemendik. Vale. Ba, galdu egin dugu, baina bueno, behintzat entrenamendu moduan moztut ondo etorri zaigula, baina bueno, orain jokaldirik oneneko ikusteko aukera izango dudu lagunak, baina bueno. Hauek taldeko izan da gainea, uste dut. Baina bueno. A ver. Ni de palo. Partida kanpora. Bai. Gazteragoaz, partida eskarra. Eta berriz ere beste bat. Bilatzere eta al principio zen malo segundo barko genituzke urrengo partiderako. Eta barre eta hau da niretzo da entrenamentu baten antzekoa eta jokoa dudanean ba, gehiago entrenatu barko dut. Baina bueno, hau joko guztetan bezala praktikarekin ba hobetzen
joan altzara, behintzat eguna uritxo honetan, zeu zer egiteko, joko ona dela esan daiteke kasu honetan, gero irudian dago spoileran, bueno, spoiler, bueno, irudiko, miniaturako irudia ere bere zintzoa dauka bere era berezian, eta esplora. Agian gero begiratuko dut, eta bar. Bale, zera, Nepalen berriro. Noekin joan gara. Uste dut hartuko dala Zaria kasu honetan. Miniaturekin akorde egoteko momentu horretan. Goazen. Galdu ditut. A ver. Nora goaz. Anda, what? Goazen. Vale, bizitza errekuperatu dugu. Vale. Eta batan joan egin da ez dut ulertzen. Bueno, hongo gara Zariarekin. Eta bendik non joan algara. A ver. Itxaten gaude ditartean. Lariak non daude. Ba. Vale, hau da. Uste dela praktikatzeko momentu honetan. What? Jo, benetan beste partida bat horrela jendea ez dagoelako. Ba oso ondo. Horren joango gara Overwatchekin. Guidor maikekin. Ia orain jendea dagoen. Zazpi. Bueno. Espero desagun orain egotea jolasteko jendea. Eta bar. Gero este pertsonetek ere frogatuko ditut, beraz. Vale. A ver, posizio altu batean, posizioak hartzeko eta bar. A ver. Ahora, hemendik baina bueno. A ver. Saia tiroak egiten eta bar. A ver, non dauden. Vale, laizter datoz. Bueno, joango gara ahora.
Vale, non. Aber ikusen non harrapatu nauten. Eta bar... Vale, ez da ikusi. Bueno, hemendik. Guazen korrika. Hemendik gora, guazen. Vale, hortik ez da. Gora, guazen. Vale. Txikitu naute gaina oso ondo. Baina, bueno. Ai. Bueno, berriro erasora, osea, erasorik gainera. Esena puntua defendatzera. Galdu du gainera. Buah. Bizitza oso txarto nago. Buah. Buah, es que da tanque literalmente, esan da. ¡Ah! Joder, justo, Bueno. Ez, guazen. Encima, bizitza esen dugu rekuperatu, ala? A ver... Espasetik... Bai. A ver, guazen, hemendik... A ver... Hortik agertzen dena, hortik... Buah... Vale, garraparon ustekabean. ¿Sabes? Buah, ose izan da oso heavy hori. Baina eso ikusi. Guazen hemendik... Defensa, ze... Ue... Vale... Bat hildugu eta gero txikitu gaituzte. Baina, bueno... Uf... Vale... A ver, zen eroe... Frogatuko dugu... Frogatxarren,
Guazen. Nondik da? Vale. Vale, hori dago oso potentziatuta. Ai, ez dugu lortuko, eh? Mmm, bueno. What? Uste dut niri akabatu nahi izango dela. Bueno. Jarraituko dugu, uste dut jarraitu. Vale, ondo. Nigatik bai, ez. Hurrengo partidu da. Laizte eta fratuko dugu beste pertsona batzuk. Bueno, bintzak, esperientziak lortzeko eta bar, baliagarriak esango dira. Baina, bueno, guazen hurrengo partida jokatzera. Vale. A ver. Frogatzearren. Eskaramuza. Bueno. Bitartean. Atzeatik joaten bagara. Eskaramuza, honetan. Buah. Vale, probatuko dugu este bat. Janto. Guazen. Bai, benetan. Guazen goera oitik. Eta kirauten duen bitartean. A ver, Japonia horrekin segertatzen den. Guazen. Guazen kideak laguntzera. Dormido. Ue! Ziten islota menetan izan da hori. Guazen. Vale. Hemen zaren atzetik. Vale. Este bat. Bueno. Bitartean eskaramuzak. Bueno, txarteres ez daude. Eske hori gainera. Handik.
Goazen. Alde honetatik. Non dago etxaia. Vale. Oh, Ingalaterra. Beste partida bat. Joango gara soldadero irogeita maseirekin. Bueno. A ver. Pocos héroes de ataque. Bueno, esan da moduan. Ba, bost, lau, iru, bi, bat, 0. Goitik. Hortik ezin gara joan. Eba. Guai. Zaria. Igual, hemendik. Ara. De ahora zerretuta. Vale. Esatea. Está listo. Ireikatea. Atzera. Vale. Vale, Bruce Willis. Vale, a ver. Bueno, la espada. A ver. Ahí va. A ver. Uf. La visita de Herrero.
Ya, vale. Oh, bueno, berdin da. Hau berriz gure pertseinarekin eta listo. Hori izan da oso jebia. Hemendik. Bueno, joango gara berriro. Ai, bueno, a ver. A ver. Hemendik. Vale. Vale. A ver. Joango gara hemendik. Oh, bat, doble. Bueno. Bueno. Ya hori dakigu. A ver, non dago. Oh, dugu bat eta gero gaituzte. Bueno. Bueno. Guazen berriro. Guazen... Ah, jarrituko du honekin. Kaka.
maestra, guazen gorrika, guazen, venga. Venga. Hemen erasora lo loco. Benetan, bueno. Bueno. Joango gara berriro borrokara. Osea, erasorik gabe gainera. Oh, so potentea. No eski nahi dala, ez nahi ezin dut egin hori. Bueno. Sí, generalo marau. Bueno, intxertu desez da joan. Bueno. Vale. Frogate batik. Beraz berdin zaigu. Pertsonaia frogatuta gauzak ondo egin ditzakegula. Pentsatzen dut. Ta listo. Irubi bat uste dut dela eskaramuz igual. Oh, vale. Oso nahiko potente izango dela hau. Bueno, guazen. Oso ondo. Vale. Joango gara, ia posizio altu bat dagoen bai hemendik. Ja, garo. A ver. Ez ditugu ikusten. Aia nondik datozen. Ez ditu dalako Vale. Guazen berriro. Bueno. Vale. Pensa... Vale, mendik ez.
Vale. Justo salto egiten dago. Ja, bueno, a ver. Ez dut ikusi hori. Vale. Ah, qué heavy. Bueno, gasen berriro. Non da bestea. No honekin. Boa. Eh, vale. Vale, es... Osea, vale, hau izan da... Osea, oso heavya. Vendetta. Fa, vendetta. Oh, Kaka. Kaka. Ma bueno, guazen berriro. Hori. Bueno. Ba, noski ez dela bukatu. Guazen... Guazen borrokara, guazen borrokara. Hori leku aurkitzen badut. A ver... Ba, txetik berriro ere. A ver... Punto estrategiko bat behar dugu. Joan gara mendik. Vale. Pum. Eso es ondo batitu da. Bueno. Mmm... Guazen... Guazen berriro. Go, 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 go. Vale, a ver. Ja, non sartu da. Osea, a ver.
Joder, ez dugu lortuko herriro ere. Lau, hiru, bi, bat, zero. Vale. Iraztea lortu dugu. Hala. Bueno. Hanso gainera, gul gaituena seguro. No, izan da, Pum, hala. Goazen. Ba hori ni nahuen jokaldia izan da. Bai, nahi dut. Bai. Cuervo lunar. Pepino, bueno. Estatistikak. Bueno, bosgarren nivela. Baja botín. A ver, nora guazen. Bidaia polit honetan. Vale, Egiptora guaz. Azarearekin. Eres de ataque. Robot bat, bi robot. Eta gu maker. Guazen. Bada apur bat, nola esango nuke. Itxateko karga da apur bat. Aspergarria. Ez da Dark Warhammer aspergarria gaua, baina ezberdina bintzat, bada. Go. A ver. Bueno, hori demostratu beharko da geldi ezinak garela. Eta bat. Oh! Guai. Vale. Joango gara. Erasoreia jarri dira posizioan, beraz. Nin. Vale. Daukate abantaila. A ver. Hariko dugu beste. Ia beste bidea posiblea den. Eta ratagoratik ateran dugun badirudi ezetz. Ba orduan. Guazen. Vale, guazen. Buah. Ah. Vale.
barekin. Guazen. Vale. Vale, guazen. Hortik, hemendik. Bueno, hemendik. Bueno. Gutxiratik ez dugu lortu. Jarraituko dugu debarekin. Bueno. A ver, guazen. Vale, ba oso ondo. Pum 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 pum. Vale. Vale, lortu dugu. Oso ondo. Hala, debarekin. Edo dupea edo deitzen dena horrekin. A ver. Noob team, nahi duzuna, ni behintzat euskara erabilde sakat. Go, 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 go. Noob team baina hasi dugu. Hori fijo asko moskatzen zaituztetela eta guzti hori. Zukin gale desadakizu eta nik gutxi gara bera ere badakit behintzat insultak eta bar ulertzeko, baina nebantaia ere da, erderaz edak edala eta euskeraz bebai, beraz, niri potroak ez ikutu, Stracer joango era guideurekin, eta listo. Bueno, noob team, noob team. Win to you, my friend. Bueno, musika izan da nahiko mugitzeko eta honen. Healer. Pepino. Cuervo lunar. Izenak asko gustatzen zaizkit. Vale, las gugas defentsara. Esta, go, vale. Guazen. Guazen gorrika. Oh!
Vale. Bada espada. Asko naiz fiatzen, baina bueno. Horretan ez nago, atzeko bate bat beti garrantzitsu izan daiteke. Ja, bueno, bada espada. Eh, mugitu. Ah, kaka. Bueno, ba berreo joango gara berdinarekin. Bueno, sorte txarra izan dugu, baina bueno, guazen. Ah, vale. Asko molatzen. Ah, bueno. Vamos, naiz berriro. Ba. Arrapatu nahi alde guztietatik. Bueno. Orden jata. Ah, Ba, jarraituko dugu talde honekin. Taldo jatorra delako. Eta bar, bueno. Niri ere asko falta ikasteko. Eta bar. Gatzen. Bueno, aurrean txagoaz. Bueno, bi bat. Bueno. Guten Tag. Kartoffeln. Bueno. Non zen bestea? Ah, bale, hau. Zeru txori bat. Ba, zen hemen orain zu potentziarekin ibiliko gara kasu honetan, beraz. Go. Para. Bueno, osea, bere armadura eta polita iruditzen zait, bueno, niri armadura izatez asko gustatzen zaizkit. Baina, bueno.
Erazora. Pon, pon. Mhm. Tiri, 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 tiri. A ver, vayan. Ahora. A ver. Vale. Flanko honetatik joango gara. A ver. Bueno. Voy a hacer el mendic. Mmm. Bueno. Ba berriro. Zu potentziakin honetan. Bueno. Vale. Donde joango gara? Behar du posizio altu bat. Beraz, joango gara hemendik. Ze dragoi aldatu, Vale, horra gorreldu aldo naiz, igual hemendik. Lehen duan moduan. Eh, nin. Buah, vale. Hala. Que va. A ver, guaz hemendik.
lortu. Guazen. Guazen. Vale, Bruce Willis. Ez da Bruce Willis, baina Bruce Willis balitzen moduan. Bueno. Ai. Shadow Dragon. Baina, bueno. Arkeroarekin. Hala. Go. Aja botin. Hori berandago jolastuko du, baina bueno. Adibidez, frankotiradorea defentsara goaz. Bueno, gozes defentsa. Hori ez da nire arazoa. Zortzi, zazpi, sei, bost, lau, niru, bi, bat, zero. Vale. Vale. Vale, posizio altu bat behar dugu. Defentsa. Defentsa. Guazen. Home. A ver, eske gora joan behar naiz. Hemendik igual. Pero gorantzago. Vale, hor txarto. Oh, txikitu naute, baina bueno. Angora berriz pertsona honekin. Ja, nil non zu eta hori ez dut ikusi nahi hori. Vale. A ver. Posizio estrategiko bat. A ver.
Pentsa C. Vale. Aldatu du gero ez. Eta joango gara zurekin beste hemen. Txikitu gaituzte baina ondo. A ver... A ver, non nago. Handi. A ver. Vale, orain galdu egin naiz. Butur ez. Oazen hortik. Weho. Vale. Vale. Ez dut nahi. A ver. Oazen ba. Hortik gara da. Hortik gara? Ba ez. Kaka. Ez. Au. Bueno, a ver. Ba, lehena duzu moduan. A ver, vale. Ba. Bueno. Kaka. Berdin zait. Vale. Long bottom. Bueno. A ver. Ez dugu esik ingo esorrelako zeo zer. A ver, puntuazioa. Vengo partida, Leicester hasiko da berriz ere. Eta, bueno.
pizkana, egote, bagoaz, bale. Botin bateak dugu. Abrir caja. Vale. Beste bat, arcade. Bueno. What? Vale. Me he dado txarto. Kanarekin joango gara. Bakeroarekin. Goazen, Goazen. Zer egin behar dugu. Bueno, Juan Vergara ez dakidala. Tiruri, tururi, tururi, tururi. Wow, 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 wow. A ver. What the fuck? Ya, bueno, mañana. Chiu. Ah, vale. Ah. Widowmaker. Guazen. Baina ezakit nora. Joango garen gu orain. Joan daitezela. Daraiete izan daiteke frankotiradorena. A ver. Vale. Hor txikitu gaituzte baina ondo, Niro, go, guazen berriro Widowrekin. Ah, oso polita. A ver, hemendik. Esan ezakin dagoaz. Uiii! Vale, hortik ez. Hemendik. Ez hortik ere ez. Oh, México. Ándale, ándale. Bueno. A ver, guasen. Widowmaker. Guazen borrokara, guazen borrokara. Guazen borrokara, guazen borrokara. Ai, tanke. Ai, tankeak. No tanque, no party. Pero bueno. A ver. Dulce hogar, vale.
Vale. Vamos gara mendik. Buah. Gaina ikusi zaituztet. Buah. Vale. Eso. A ver. Wasen Widow. Wasen. Oh, joder. Justo hile egin duen da, pon. Yo txikitu naute. Bueno. Bi tiro eta agur. Ez gau izan da. Pon, pon. A ver, guazen. Nondik joan algara. Eh? Ah, mierda, mierda, mierda. Batxera berriro. A ver, Widow. Ez. Osea, hori ez dut ikusi nahi. Esan da nahiko epikoa, baina bueno. Eskolta, a ver. ¡Ah! Cabrón. ¡Ah! Mm, es que justo... ¡Ah, Chetik! ¡Mierda! Ez dugu lortu. Ai...
Zure atentzio ez daukat. Hau galduta dago. Kaka. Ai... Ah. Ai. Widowmaker, bueno. Ikusiz, Widowmakeren eraso basatia. Eta, baina, bueno. Ni bai, jarraitu nahi dut. Que ez badute nahi, osea, euren arazo izango dez nirea. Punto gehiago, bla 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 bla. El objetivo, buff, 0, bueno. Muertes, bueno, bizkanaka. Oh, King's Row. Aha, Tracerrekin, Joder, oizadoz nahiko txarra, baina, bueno. Guatzen. A ver. Naik da, hemen. Lagar... Guazen... Ai, berriro erazora. Guazen berriro erazora. Bestela txikitu ingo gaituzte. Guazen zariarekin berriro borrokara. Vale. Oh. Oso esaldi epikoa.
Vale, la carga. ¿Dónde etorri aldira? A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, eske. Tira saldo ardira. Baina ez dut uste. Ah, kaka. Eman diate baina ondo. A ver. Guazen gelditu behar ditugula. Kaka. Ez zait ondo atera eraso hau, baina bueno. Berdin zait, jokaldi destakatu hori zen izan den egia esateko. Baina bueno. A ver. Berdin zait. Ez dutena izango, baina bueno, hori. Ba, izate ez nahiko berdin zaigu kasu horretan. Ja, puntua jago. Bueno, plata. Ez dut inor nahi, baina bueno. Oh, Tracer. Berigeri egiteko betaurrekoekin eta guzti, baina bueno. Tankerik ez daude, baina bueno. A ver, a ver, a ver, a ver. Bederatzi, sortzi, zazpi, zei, bost, lau, iru, bi, bat, zero. Vale. Boa. Hala. Eta hori, bueno, berando hago. Epi! Hori nahi gabe egin du zegi esateko. Go, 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 go. Joango gara, ba. Vale. Bederatzi, sortzi, zazpi, zei, bost, lau, iru, bi, bat, zero. Guazen. Autobusen salto al gara? Buuu. Ahora. Oh. Tracer en contra. A ver. Vale. El naute. Vale, Tracer ez derresa. Pero bueno, ez bada praktikatzen ezingo dut hori frogatu. A ver. A ver. Vale, ez dut ikusi. Osea, vale, hori ez dut ikusi. Vale.
Ez dut ikusi. Goazen hemendik. Vale. Si no te naute, bueno. Widow. Goazen... A ver. A ver. Galdu naizela. Vale. Ahora mentik gorago. Ah, ez dut ikusi! Kaka. Hiru, bi, bat, zero, berriro. Ahora ez dut ikusi. Zori justo. Hemendik, orain. Hemendik. Uh, Vale. Del francotirador. Usa ez dut ikusi. Ah, ez nire palo. Etuko du honekin. Vale, hemendik atzetik. Neske bardu altuera. A ver. A ver, bizitza, vale. Hain nondik. Nondik ez. Ba. A ver. Hemendik. Vale, hortik. Ahí va. A ver. Osa, benetan galdu egin naiz.
Vale, guazen. Vale. La carga está aquí non dagoen. Vale. Ah, kaka. Berdin zaigu. Guazen. Venga, taldekide. Lortuko dugula. Ba. Vale, dragoia. Ah, vale. Bueno, lagunok. Irazi dugu azkenengo bataia hau eta gaurkoz bukatu dugula esan dezakegu. Beraz, honekin bukatu txat ematen dut zuzenekoa eta ongi izan.